Kaixo, Olinpiada matematikoan taldeko erronkak nola izaten diren azalduko dizut. Lehenik jakin baduzu denbora epe bat dagoela burutzeko jarduera, adibidez. Escape room bat baldin badago, ordubeteko epea dago. Baldin bada zirkuito bat eta zirkuitoan jarduera desberdina edo erronka txikiak baldin badaude, bakoitzak izango du bere muga. Adibidez, puzzle bat egin behar bada 5 minutu izan daiteke, eta baldin bada zerbait komplikatuagoa izan daiteke 10 minutu. Orduan, ez baduzu burutzen, puntuazio hori ez duzu lortuko, gutxiago, seguretan zenbat egin duzun. Gertatzen da, hau dena, erronka izaten da sorpresa. Egunean bertan jakiten da zer egin behar den. Baina, kasu batzutan, oso gutxitan, lehenik esaten zaizut zer egin behar den. Adibidez, igela egin behar balitz paperarekin, eta igel horrek 4 saltotak iritsi beharko litzateke metro bat egitera. Edo, paperezko hegazkin bat egin, noski planeadorea, eta ea lortzen duen 4 segundu planeatzen egotea. Zuk uste baino zailagoa da, Orduan, erronka batzuk aurrez esaten dira zer egin beharko den. Baina gehienak sorpresa dira, eta egunean bertan jakiten da zer burutu behar den. Orduan, orain azalduko dizkizut, adibide batzuk urte hauetan zer egin ditugun, eta era hortara, idea bat izan dezakezu nondik joan daiteken, edo ez. Has gaitezen. Jarduera bat izan daiteke hau lortzea, askatzea, hortarako zer proposatzen dugu, lotuta izaten da. Ikusi, hola jartzen dugu, eta guk hau eskaintzen dugu, barruan dago. Ez da, hasiera batean ematen du, ez dela atera. Baina, sartu dudan bezala, pentsatuko duzu, ateatzeko ere aukera izan daitekela. Orduan, hau da, jarduera mota bat. Amets goxoak izan, aldala nerekin, aldala Parisen, soinek ordin batekin, zuk hitz egin bizitzaz, zure azta nireaz, 3 ordu joan dira, zure eskuei begira. Dantzan, dantzan, musuen ondartzan Notre Dameko plazan. Dantzan, dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan. Hartu zaitut besotik, oso gertu nigandik, elkarrera mateko, ibai aldamenetik, akaso ez dizut esan, maite dudala bizitza.